And I called through the air that night. Bueno, baserritxarrok altzetan garenerako beti gaurea zeruari begira, eta eurten egunaro. Eurten ekainen egunero izen da euria, ez da egon aterre egunerik, eta harrapadeu matza lora betian egon da mastile, eta ez dago garaurik egin. Ez eurile bakarrik, ez badaz ekainen zazpizen, bariku arratzalde baten, iluntzerakoan harria bota zegoen, hemen, behintzat gure inguruan, inetazie baino handiagoa, harria. Eta, bueno, lehenengo ostoak zaurituta dauz, eta hor bere izen genduen kalte bai. Mikroklima berezi bat deku, ez da hemen gauz itsasoari begire eta menditartean gauz kokatuta, eta bueno, horrek emotentzo herrizeri epeltasuna. Ez da hemen normalien ez dago leitxe gogorrik, eta temperatura aldetik nahiko epela dira, eta ez dago gorabera handirik. Horren eragine da loraketa apurbet harinago mugitzen dugu. Mahatza dator apurbet lentsuago lorara urtetan dugu. Eta, klaro, eurten hori gertatu da. Harien lehenago etorri danez, loran harrapa dugu eta bota dugu gehiena. Egunaro dago hemen lana, gehien baten neguan da, poda egin eta gero lotu, besoak lotu, sarmientoa zarra bota, eta gero udebarrirentza zaindu bedarra ebai, eta erramak barrura sartu, eta hor udebarrien hasten gara, aprilaren azkenean hasten gara tratamentuak eitzen. Tratamentuak egin, eta uda guztian gauz hor mildio eta oidioaren arriskuaz. Zano gogorra da mahasti gintza hemen inguruan, kostaldean batu du.